Atzoko greba egunaren inguruan eskubide sozialen karta osatzen duten sindikatuek egin zuten balorazioa. Prentsa oharrez azaldu dute, urtarrilak 30ko greba jarraipen handia izan du Sakanan, Larraunen, Leitzan eta Baztan Bidasoan. Esanguratsua izan da Iruin herrian eta zertxobait txikiagoa Erriberan. Gainera eguerdian Iruñan deitutako manifestazioan 20.000 persona inguruk parte hartu dute eta manifestazio garrantzitsuak izan dira Tafallan, Lizarran eta Tuteran ere. Sindikatuen arabera grebak gure eskualdeko komertzio txikietan, ikastetxeetan eta administrazioan izan duen jarraipena zabalaz gain lantegietan ere jarraipen handia izan da. Oharrean diote, lanuztiak erabatekoak izan dira ArcelorMittal Lesakan, Funbera beran, Lekta Leitzan, Lehen Sarrio Papel izena, Sabera beran, Kondesa Zalain Lesakan, Hidroruber Lesakan, Komposites Gurea beran, eta Elizondoko Aitameni Bertzea bertze. Etzen Elizondo edo Lesakako karriketatik pasatu bertzerik grebaren oihartzuna ikusteko, bi herri hauetan komertzioia denak etxita zeuden eta gauza bera gertatzen zen berako karriketan eguerdiko 12tatik aintzin. Atxaldeko deialdia Donestebeko manifestazioaraka egina zegoen 1000 lagunetik pasatzen bertaratutakoen kopurua. Lan, pentsio eta bizitza duinaren aldeko manifestazioa. Abia gasolindegitik abiatu eta Santa Lucia plazan bukatu zen ekitaldian pozik agertu ziren antolatzaileak, greba egunak eskualdean izandako jarraipenarekin. Duela 2 urte, Toledoko itunaren sinatzaileak kalera bultzatu gintuzten. 2 urte hauetan, gure pensioan eta etorkizuneko pensioak bermatzearen alde kalera ateri gara borrokatzera. Eskualdeari dagokionez, haiz pozgarria iruditzen zaigu gure borrokarekin zenbatek bat egiten duten ikustea. Honen adibide dugu duela aste bat. Beran, pensionistak martxan ditutako elkarretaratzera hurbildu zen jende guztia, baita gaurkoan, lantokiak ustu eta kaleak bete dituzuen guztiak ere. Gaurkoa, inflexio puntu bat izatea espero dugu. Garbi dugu, elkartzen jarraituko dugula. Honegatik, hurrengo hilabetean, otsailaren 17an, Elizondoko herriko plazan, 12etan bilduko gara. Bertara gonbidatzen zaituztegu. Gaurko eta biharko eskubideen alde borroka dezagun. Emakumeak ere, gaur kalera atra behar dugu. Gaurko borroka guri ere baita. Nabarmena da, emakume pentsionisten egoera larria dela. Pentsioetan diskriminazio nagusiena emakumeok jasaten baitugu. Honen adibide ditugu, pentsio prekarioak, alargunen pobrezia egoerak, eta egokitzen dizkiguten zaintza lan ez aitortuak, eta ez da ere ordainduak. Argi dugu, sistema kapitalista honekin amaitu beharra dagoela, gizarte feminista bat lortzeko, eta ondorioz guk ere bat eginen dugu gaurko grebarekin. Baina borrokak jarraituko du, eta datorren martxoaren 8ean mobilizazioak egonen dira. Egun honetan, gaurkoak bezala, eskualdeko kaleak betetzera gonbidatzen zaituztegu. Elkarrekin eskualde eta Euskal Herri feminista bat lortuko baitugu. Etorkizuna gurea da, bai, baina etorkizun hori duina izateko gaur borrokatzea ezinbertzekoa da. Garaipen soziala kaleetan irabazten direla, bertze belaunaldi batzuk frogatu zuten moduan, eta azken urteetan borroka luze eta gogorren ondorioz irabazitakoak ebasten ari dizkigute. Gaurkoan, hemen egoteko 11 arrazoi baditugu. Lan prekarietatea, emakume gazteak bereziki pairatzen dugun diskriminazioa. Gure herri eta eskualdetan etorkizun bat izatzeko aukera ez da. Guzti horiek etxipenerako arrazoiak izan beharrean aktibatzeko arrazoiak ditugu. Garbi izan dezatela gazteria ez dela etxean pantaila batean aintzinean geldituko. Nekazariok ere ezin genion bizkarra eman deialdi honi. Gure herriak ustutzen ari diren honetan gure sektorea ere horrela doa. Hala ere jendeari mezu positiboa bidali nahi diot hemendik. Klima aldaketari aurre egiteko gai den nekazaritza eredua da gurea. Nekazaritza eredu jasangarri eta elikadura hurbilago baten aldeko apostua egiten badugu herrietan eusteko eta egoteko aukerak baditugu.
Horretarako, aberastasuna partekatzeko duen elikadura kate baten defensa zintzua egiten dugu. Kate motzez ari gara, hurbiltasunaz azken finean. Apustua ez da gurea bakarrik nekazariena, zuena ere bada, kontsumitzaile bezala. Lan, pentsio eta bizitza duina. Helburu horrekin ustu ditugu gaur lantegiak eta kaleak bete. Eta zuei esker, gaur helburu horretatik atzo baino hurbilago gaude. Sindikalgintza tresna eraginkorra dela frogatu duzue, baina ez gaur bakarrik. Eskualdean zehar borroka uniz dira horren adierazle. Greba beti borroka eraginkorra izan da eta izanen da. Eta gaurkoak ere eragina izanen du, eta beharrezkoa da. Gaur egun lan bat izateak ez bai gaitu pobreziatik libratuko, garenik bermatuko. Gaurkoan ere, oroitarazi nahi dugu, lehengo astean eskualdean hiltzen langilea. Dagoeneko 2020 motz honetan 9 langile hil dira Euskal Herrian, eta hau onartezina da. Gaurkoa inflexio puntu bat izatea espero dugu. Azken hamarkadetako lehenbiziko greba ofensiboa da gaurkoa, baina biharko eguna gaurkoa bezain garrantzitsua denez, borrokan jarraitzea ezinbestekoa da. Argi dugu, lortuko dugu. Hau pazuek! Bueno, orain eguneko balazio motz bat inen dugu. Eta, bueno, ez dagoan itzerrateko egiaran izugarriko arrakasta izan du da gaurko eguna eskualdean, bai lantokian lan ez egitea erabaki duzuen langile guztien gatikan, Nafarroa mailan iparraldea izan du da desberdintasun honintze-gatikan grebak jarraipen gehien izan duen zonaldea, eta ez bakarrikan laneraz joan, baizik eta eskualdeen barna eginkiren ekimen desberdinetan parte hartze aktibo bat erabaki duzuelkoz, bai Behobiako ekimenean lortu dugu denbora batez trafikoa moteltzea eta normaltasun hori xetzea. Gero ere, kotxe karabana izugarrizko izan du da, egiaran esperatea guzik xetu ditugu, 55 kotxe eskualdeen barna, grebaren presentzia bermatuz, eta baita ere oztopatzen normaltasun hori. Eta, bueno, guaingoa ere izugarria da, egiaran 1.100 lagun jondatu gara gaurkoan hemengo manifestazioan, eta ja, 1.000 esker, egitan. Eta bertzerik gabe, horako adibideak ematente indarrez egiteko borrokan, eta erranden bezala, biharko eguna gaurkoa bezain garrantzitsua da, eta hola segitu beharko dugu borrokatzen, ez digulko zinor duzupaituko. Gora langileon borroka! Behi Hazienda Pirenaikoa enkante nazionala antolatzen duten Baztango Abeltzain, Baztango Udala, Zederna Garalur eta Komnaspiko ordezkari batzuk prentsaurrekoa eskaini dute Arizkuneneako sabaian. Bertan argazki lehiaketaren berri eman digute. Bueno, egunon eta ongi etorriek. Hemen gaude aurten ere Behi Hazienda Piriniotarraren 33. lehiaketa iragarriko duen argazkiaren lehiaketaren aurkezpenera. Hemen gaude mailan Patxi Aranguren, Aspinako idazkaria, Fermin Barazabal, Baztango nekazari eta taldeako laguntzaile, Marian Zestau Zedernako teknikaria, eta nineu Juan Cruz, Baztango udaletxeko zinegotzie. Horren, aurten ere argazki lehiaketa abietzen dugu, laugarren argazki lehiaketa da, eta bueno, gu hemendi Baztango udaletxetik bakarrik animetu jendea parte hartzera, gure nahia da pixket nekazaritzako mundu eta Behi Pirenaikako arraza urte guztien zehar jenden burutan egotea, argazkia tratzeko denboretan, eta ikusten duten momentu hietan, helburu hietai bada, eta bertzeik ez bakarrik animetu jendeai parte hartzera, eta hoi. Egunon denei, eta eskerrik asko etortzagatik. Juan Cruzek ja aipatu duen bezala, aurtengo irailen, 19 eta 20 ospatuko dugu aurtengo 33. Behi Hazienda Piriniotarren lehiaketa enkante nazionala, eta azken urteotan egiten dugun bezala, aurten ere, edizio honen arira, 4. argazki lehiaketa ere, martxan ja abiatu du.
Eta niko hain momentu baten azalduko ditut lehiaketa honen oinarrik zein dien. Esan bezala, helburue da aurtengo lehiaketa enkante nazionalaren edizioaren kartela eta liburuxka honetan erabiltzen dien argazkik aukeratzea. Eta lehiaketa honetan parte hartzea libre izanen da, baldin eta orain azalduko ditugun oinarrik betetzen diren. Argazki kopurue, egile bakoitzek 3 gehienez aurkezten alditxo, eta baldintza edo ezaugarri jakin batzukin. Alde batetik, argazkik propioak izan beharko due, hau da, norberak egindakoak, argitaratu gabe daudenak, eta behi Piriniotarraren eremu naturalean ateratakoak. Eta horren ingurun, gero epaimaileri buruzko informazioa ematen dugunen, nabardura bat ere azalduko dugu. Koloretan edo txuri beltzen aurkezten aldie, formatu vertikalean, soilik, eta euskarri digitalean, JPG edo TIFF izeneko formatuan. Bestalde, aldik eta erresoluzio handienarekin eta moldaketa gutxienekin ere aurkeztu beharko die, eta hau da, adibidez, argie, kontrastea edo tamaine gehienez 120 txikiagotu halko da, eta epaimaiek zentzu hontan begirune berezia jarriko do, nola batxe, hau ere importantea delako gero argazkik aukeratzeko ordurako. Fitxeroak aurkezteko 2 modu ezberdin daude, alde batetik eskura, Baztango udaleko bulegoetan, CDA, DVD edo pendrive batean, eta bigarren aukera ere, posta elektronikoz igortzea da, baztan abildua, baztan.eus helbidera igorrita. Argazkikin batera, egile bakoitzek informazio personala igorri beharko du. Alde batetik, argazkiaren izenburue, bestetik egilearen izen-abizenak, helbidea, herrie, posta elektronikoa eta telefonoa. Ze ja, ezagune den bezala, erabiltzen ditugun argazki guzik, antolakuntza batzorden eskutan gelditzen die, eta horren ingurun guk ere hartzen dugu konpromisoa argitaratutako edozein argazki egilea norden adieraztea. Aurkezteko epea, aurtengo ekainaren 19 bitarte izanen da, atxaldeko ordu bikarte, eta beste urtetan bezala epaimaile 5 lagunekin osatu honen da, Aspinako elkarteko ordezkari bat, 2 abeltzain, argazki gintzan aditu bat, eta Baztango udaleko zinegotzi bat. Sarik, beste urtetan bezala, 3 izanen die, eta lehenbiziko sarie 200 eurokoa izanen da, bigarrena 200 eurokoa, eta 3. sarie 100 eurokoa. Lehen sarik, behi Hacienda lehiaketa enkante nazionalaren kartela eta liburuxka honen azala adierazteko erabiliko da, eta beste edozein argazkik erabiliko die liburuxka honen edo edizioa, aurtengo edizioa edatzea emaiteko, edozein formatu erabiltzen dugula ere, erabiliko ditugu aurkezten dien edozein argazki. Eta leheno aipatu duten nabarbedura hori epaimaiek aurten begirunez edo lehen etxiko ditxo, behiek berezkoa duen ingurunen ageri diren argazkik. Hau da, etxalden edo abeltzainekin, familiakin edo benetan behi Hacienda bere eremu naturalen adierazten duen argazkik lehen etxiko dire. Bestalde, aipatuko du baitare sari banaketa, behi Hacienda Piriniotarraren lehiaketan 100 izanen dela, beste urtetan bezala,
antolakuntza taldek erabakiko dula oinarri honen ingurun edo lehiaketa honen ingurun aurre ikusita ez dagoen edozein egoerari aurre nolain. Eta lehiaketan jarraipena ere iten alda, bai Baztango udaleko web orriaren bidez, Aspinako web orriaren bidez, ze ja gaurtik aurrea oinarrik ere ja hor argitaratuk honen die, beraz ja gaurtik aurrea ere posible da lehiaketa hontan parte hartzea. Eta bestelako edozein kontsultarako baztanabildua@cederna.es helbidera ere igortzen alda e-mail bat, eta nerekin harremanetan jarri, bai edozein zalantza edo argitzeko. Bi 2014ko uholdek erabat kaltetua utzi zuten Elizondoko futbol zelaia eta geroztik auzolanean hainbat lan eginez moldatu dira partidak jokatzeko. Lan horiek ordea ez dira aski izan arazoari behin betiko irtenbidea emateko. Putzuak noiz nahi sortu izan baitira. Orain berriz, belar artifizial berria paratu dute zelai osoan eta horrekin batera, ura kanporatzeko sistema berria ezarri dute. Baztan futbol taldeko 3. mailako taldeak futbol partida jokatu aintzinetik, 4:00 gutxiak aldera inaugurazio ekitaldia eginen zuten. Baztango udal ordezkariekin eta futbol taldeko kidekin batera. Nafarroko gobernuko kirol zuzendari ohia eta egungo gonbidatu zituzten hitzordura, baita Nafarroko Futbol Federazioko lehendakaria ere.